Yoga A. 61 izen emote, 61 inscritos. 3 ez erroldatuak, beraz, zerrendaren azkenekora doaz. 3 no empadronados, que irán al final de la lista. Eta 58 sosketara doaz. 58 personas a sorteo. Sosketa egiten dugu. Hemen dituzue parte hartzaile guztiak, 58 horiek. Eta sosketa egiten dugu. Beraz, yoga han hartuko ditugunak direz 20 pertsona. 20 pertsona horiek esandako ordutegian eta egunean izango dira. Baina, hurrengo 20ari emongo dotzagu aukera, beste egun baten, ordu berean etorteko. Deitu ingo doguz banan-banan. Yoga B ikastaroa, 22 izen emate, 22 inscritos, eta 20 plaza daude, y existen 20 plazas. Comprobados, empadronados y no empadronados, todos son empadronados, con lo cual 22 personas a sorteo. 22 pertsonas osketatuko ditugu. Hemen aurrean agertzen direnak. Eta behin sosketa eginda, hau da zerrenda. Beraz, Aitana Larrinaga eta Josune Bóveda geratzen dira itxaron zerrendan. Mindfulness A ikastaroa, curso Mindfulness A. 24 inscritos, 24 izen emote eta 20 plaza daude. Dana tirez erroldatuak, beraz, 24 pertsona sosketara. 24 personas a sorteo. Las que aparecen en pantalla, sorteamos. Este sería el orden, hau da geratzen den ordena, orduen azkenengo laurak, hau da Eva María Cortázar, Begoña Zabala, Rosa María Gil eta Yolanda Suantzes itxaron zerrendan geratzen dira. Joskintza A ikastaroa, curso Joskintza A, costura A. 17 izen emate, 17 inscritos, para 12 plazas, 12 plaza bakarri dauz. Bat ez erroldatua da, beraz, 16 pertsona sosketara. Eurrean deko guzenak direz, eta sosketatzen ditugu. Beraz, 12 arte barruan dauz, eta azkenengo laurak, Feli Agirre, Meritxell Prieto, Cristina Rodríguez eta Carmen Martín itxaron zerrendan. Cerámica Euskeraz ikastaroa, curso Cerámica en Euskera. 20 izen emate, 20 inscritos para 12 plazas, 12 plazarako. 2 ez erroldatuak, beraz, itxaron zerrendako azkenera, eta beraz, 18 pertsona sosketara, eurrean deko guzenak. Sosketatzen doguz. Beraz, 12 arte onartuta, eta Elsa Rodríguez, María Rosario Arrizabalaga, Izaskun Martín, Inigo Ibarretxe, Itziar Onaindia, eta Fernando Muriel itxaron zerrendan orden horretan. Bost kontinenteetako sukaldaritza, cocina de los 5 continentes. 17 izen emote, 12 plazarako. 17 inscritos para 12 plazas. Comprobamos empadronados o no, eta bat dago ez erroldatua, beraz, 16 pertsona sosketara. Eurrean ditugu 16ak, sosketa egiten dugu, eta hau da zerrenda. Beraz, 12tik eurrera, Urko Valdivieso, Jose Miguel Velázquez, Aurora Esturo eta María Elidia Esparza itxaron zerrendan geratzen dira. Fast food osasungarria, arratsaldekoa. Fast food osasungarri de tarde. 16 izen emate, 12 plazarako. 2 ez erroldatuak, beraz, 14 sosketara. 16 inscripciones para 12 plazas, 2 no empadronados, con lo cual 14 personas a sorteo. Eurrean deko guz, sosketaten dugu, lehenengo 12ak sartzen dira
taldean eta kanpoan geratzen direz Judith Villanueva eta Manuel Arias itxaron zerrendan. Umentzako robotika ikastaroa. 18 plaza daude eta 39 izen emate. Horretariko bat ez da erroldatua, beraz, 18rako egingo dugu zozketa. Curso de robótica infantil. Hay 39 inscritos y 18 plazas. Uno de ellos es no empadronado, con lo cual va al final de la lista, y entonces hacemos el sorteo con los 38. Los tenemos delante. Orduen, onartuta dauz 18 zenbakira arte, eta hortik aurrera 19tik Saratak niat eurrerantz, ja horretan atauz itxaron zerrendan. Umentzako cerámica ikastaroa, curso de cerámica para niños. 18 izen emate eta 18 plaza. Konprobatzen dugu erroldatuak eta ez erroldatuak, eta bi dauz ez erroldatuak. Lehentasuna daukaten ez erroldaturikoak, honek itxaron zerrendaren azkenera doaz. Beraz, 36 zozketara. Cerámica para niños, 38 inscripciones para 18 plazas. 2 personas no empadronadas, como tienen preferencia los empadronados, van al final de la lista de espera. 36 niños a sorteo. Realizamos el sorteo. Beraz, 18 arte onartute eta Jonander Lobinetik aurrera itxaron zerrendan.